Kaixo, egunon, Edurne zuri eta 7 potxak ikusiko duzu. Espero dugu zuen gustokoak izatea. Izpilu nire izpilu maitea. Nor emakumein politena erresumo honetan? Zu zeu zara politena. Izpilu nire izpilu maitea. Nor emakumein politena erresumo honetan? Momentu honetan zu zara politena. Edurne zuri da politena. Erregina amorruz beteta izpilua botatzen da. Mendizain, mendizain! Mendizaina sartzen da. Zer nahi duzu Erregina anderea? Bizarte Edurne zuri eta elkarri basoa. Erregina eta mendizaina irteten dira bakoitza bere aldetik. Edurne zuri sartzen da. Ai, bakarrik nago basoan eta basoa oso handia da. Edurne zuri irteten da eta ipotxak sartzen dira. Aiko, bagoaz etxea. Ipotxak irteten dira. Edurne zuri sartzen da. Edurne zuri sartzen da. Etxe hau oso txikia da eta gainera oso zikinga dago. Edurne zuri erratza hartu eta etxea garbitzen hasten da. Lokura nahi, zerbergi nahi du. Edurne zuri loa hartzen du bazter batean. Ipotxak sartzen dira. Nor garbitu du gure etxea? Nor sartu da gure etxea? Nor da neska polito hori? Edurne zuri da. Bakarrik dago. Gatuta dago. Kaixoa. Denak lo geltzen dira. Itxartzen hasten dira eta banan jekitzen. Edurne zuri lotan dago. Itxartu Edurne zuri. Edurne zuri itxartzen da. Egunon ipotxak. Egunon Edurne zuri. Lanera goaz. Ez abaldu atea inori. Geratu zaitez, etxean. Kanpokoekin ez hitz egin. Itxaron gutxuli arte. Edurne zuri sartzen da. Ipotxak irteten dira besteiko, aiko eta sorgina sartzen da zagatatik. Kaixo neska polita. Nor zara zu? Andre zahar bat naiz. Ematen dira zur pixka bat, mesedez? Edurne zuri irteten da eta berri sartzen da eta lontxibur batekin. Tori. Eskerrik asko bihotza. Tori zagar gorri hau.
Edurne zurik sagarra hartzen du. Eskerrik asko, Anderea. Eman egin gara da. Edurne zurik sagarra jaten du eta lurrera erortzen da. Orain ni naiz emakume politena. Zorgina irteten da eta ipotxak sartzen dira. Ai, zer pasatzen da? Ai, gure Edurne zuri! Ai, hil egin da! Ai, gaixoa! Ai! Ai! Printzea sartzen da. Bertan eska politori? Edurne zuri da, baina egin dago. Printzea Edurne zurirengana hurbiltzen da. Musu bat ematen dio eta Edurne zuri jeki egiten da. Sendatuta dago! Pertsonai guztiak agurtzen dute eta putxoa amaitzen da. Eta ni itxean naiz eta narratzailearen papera egin du. Nik Andrea naiz, Zorgina eta erregin maltzurraren papera egin du. Eta Edurne zuriren papera egin du. Nik izan naiz, eta Printzea papera egin dut. Ni mandizaina naiz, ni Alejandro naiz eta mandizainaren papera egin du. Ni Nerea naiz, Ispiluaren papera eta lehenengo ipotxaren papera egin du. Nik Usue naiz eta bigarren ipotxaren papera egin du. Ni Aizea naiz eta hirugarren ipotxaren papera egin du. Nik Eli naiz eta laugarren ipotxaren papera egin du. Ni Dagi naiz eta bosgarren paperaren ipotxa egin du. Ni Irati naiz eta seigarren ipotxaren papera egin du. Ni Erkatz naiz eta